Olako esperientzia bat bizitzea beti polita da, azkenen bizitzan behin bakarri pasatzen dian gauzak gauza dira, seguruena, así que, bueno, posik eta bueno, gogokin ja honean joldu behala, ba, a ber, medaia bat lortzen dugun. Nik uste dela gai bat estela lantzen, estela hitz egiten, ematen dula norbaitek aulako zeo zer esaten baldin badu buruti daola, nik uste gauza horrek ezin diala eman, azkenen guretzat lesio fisiko bat edo ikusten den lesio bat azkenen normalizatu iten dugu, baina hau azken finean lesio gehiago bat da. Eta nik uste normalizatu inbarko ziala, da landu inbarko ziala olako hausak. Nik sorionez azkenen gurtetan nire talekideke bai uste olako hausak lantzen nahi geha, azkenen gero eta garrantzia dauke bai ez bakarrik be futbolan emunduan, baizik eta bizitza guztirako hori. Mentalki edo oso asuntxo egotea, da nik uste balore asko daukela hori, atleta honek intzula itea, mundu guztian aurrean da bere gainean zeukan espektatiba eta presio guzti hori eukin da esantzuna esantea. Azkenen momentu hori gebai bizin bardia, da nik uste bizitza hori. Askotan ezin dezu erabaki bihar zer gertatuko den, bizitzak aurrean zeo ze jarriko dizu da zu horreta ohitu edo horreta egokitu inbartza. Asik, nik uste, hori, esate izuten bezala gaur egun egoera asko daude ezin dianak egon, sare sozialen erabilarekin bat, baina bueno, nik uste azkenen hori, ezin eskoa dela hori dana behingoz gelditzea, baina bai pixkanaka lantzea da. Baina bai egia da, bai honeako, bai txarreako, azkenen oso erraza da gauzak idaztea, esatea, eta askotan ez tezu pentsatzen horrek ze on edo ze kalte egin aldo. Ez guk, borke guk bakigu honek nola funtzionatzen du, baina agian kanpotik espektatibak edo itxaropenak oso altu jarri zian, da azkenen hemen daungo talde guzti zerbaite bati dago, nivela duke, maila duke, da nik uste garrantzia eman barzaiola lortutakoai, egia da jarraitu nahi dela, irabazten badeu, hori, ja borrokan egongo gea, ez dakigu ze koloretako domina batik, baina ja borrokan, así que, bueno, nik uste gu gurean konfiantza asko daukeu, da bakigu kapazak eala aurren daukean edo zini arazotan jartzeko, baina jakinda ez dela bat ere erraza izango, baina gu gure uneko una emango dugu, da ziur nago gauza ondo jongo dela guretzako.